Kaixo, Idoia. Ongi etorri, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Idoia, zuzemat urte dara matzazu UEun lanean. Bueno, leheno kalkulatzen aritu naiz. Kontuak atera dituzu, ezta? Eta 26 urte. 26 urte ezagutu nuela UEU. Orduan lehenbiziko aldi hartan prensa bulegoko kide bezala edo kide laguntzaile bezala joan nintzen. Pili Kaltzadarekin buru zela, berarekin asko ikasi nuen, eta nik ordura arte ez nuen ezagutzen. Karreran eta ikasketetan ez nuen entzun, eta batean ireki zitzaidan mundu oso bat. Bai, eta zer harritu zintuen? Harritu ninduen, lehenbizi eta behin, pixka bat nazi ikuspegiak, alde batetik. Hau da, UEun biltzen ginela Euskal Herri osoko 7 probintzietako pertsonak, eta horrek asko harritu ninduen. Harritu ninduen baitare giroak, ezta? Giroak segituan oso lagunkoia zela, oso ikasterako, baino laguntzeko eta parrande egiteko zegoela baita ere. Giro horrek segituan heldu ninduen, eta txundituta gelditu nintzen orduz geroztik. Gainera, ordura arte, uste nuen kazetari izango nintzela, eta ordutik aurrera konturatu nintzen komunikazio arduradun izan nahi nuela. Aizu, eta udako Euskal Unibertsitate hau, udara bakarrik mugatzen da, Idoia? Bueno, hau argitu behar da behingoz, ezta? UEU gara, UEU izena dugu, udako Euskal Unibertsitatea, baina dagoeneko udako hori txiki geratzen zaigu, nahiz eta gure oinarrietan dagoen, ezta? Udat sortu ginen, udako ikastaroek sortu zuten UEU, baina gaur egun dagoeneko, esango nuke lehenbiziko hori urteko Euskal Unibertsitatea izan berko lukela gehiago, Nik usten dut hori gaindituta dagoela, zeren oraindik jendea galdetzen digu. Zer? Eta udatik aparte zer egiten duzu, Bueno, gauza mordo bat egiten ditugu. Beraz, mantentzen dugu izena, baina izana haratago doa. Eta bada beste gauza bat ere argitu behar duguna, eta hemen zaudetenez aprobetxatu egingo dugu. EHU eta UEU gauza bera diren, ez diren lotuta dauden. Hori da betiko zea. Ez gara berdina, EHU EAEko unibertsitate publikoa da, eta berak ere uda ikastaroak ditu, Miramarren ematen direnak batez ere, eta gero dago UEU, Udako Euskal Unibertsitatea, aurregokoa dena, eta udako ikastaroak batez ere Eibar, Baiona eta Iruñean egiten dituena, eta gero urte guztian zehar beste gauza asko. Askotan nahastutzen digute, batzuk udako ikastaroak, besteak uda ikastaroak, aurre egoten da beti nahaspila bat, baina, argitu dezagun, badala UEU eta beste badala EHU, bi gauza desberdin. Kontua da UEU 50 urte aurten, ospatzeko asmoa, benetan hori da zuen helburua, ez da hasteko ospatzea, baina ez hori bakarrik. Ez hori bakarrik. Argi genuen 50 urtera iritsi eta, ospatu behar dela. Gainera, UEU beti izan da festazalea. Beti danik izan da festazalea, beti izan du horrelako espiritu hori, ez da? Baita ere ongi pasatzeko, ikasteko bai, baina ongi pasatzeko ere bai, eta esango nuen, lehenbiziko helburu izango da ospatzea, baina bigarrena izango da alde batetik egitura eta barne egitura gure bazkidea, gure komunitatea astindu eta haiei atxikimendu areagotu eta beraiei omenaldi bat egitea. Eta ondoren, hirugarrengo helburu izango litzateke aitortza edo erreferentzialtasuna areagotzea. Ze iruditzen zaigu, 50 urtetan UEUk egin duen bidea oso koherentea, oso emankorra izan dela, eta uste dugu oraindik behar dugula aitortza gehiago, horrela, argi eta garbi esan da. Beraz, 3 helburu horien baitan, ari gara antolatzen urte horren hau. Eta ospakizuna aipatuko dugu, hainbat gauza antolatu dituzu, esate baterako, topa birtualarekin hasi zineten urtarrilaren lehenean? Ez, lehenean ez, izan zen urtarrilaren bukaera. 27an edo, baina esan genuen, urte hurren bat hasteko, hau da, hasiera bat egon behar du, hasiera bat esateko dagoeneko urte hurrenean gaude, ezta? Orduan oraindik pandemia garaian geunden, eta ezin genuen guztiok bildu, eta pentsatu genuen, topa virtual bat egingo dugu, kamera jarriko dugu, eta gonbidatuko ditugu gure bazkidea, gure komunitatea, bertara batzea. Eta, ikusten da, txampainarekin hasi genuela urtea, eta horrela daramakigu ez txampanekin egunero, hori ere ez, egunero ez, baina hasiera hori izan zen bai. Eta monologo zientifikoak ere bai, zer dira hauek?
Bai, barredromoa antolatu genuen Eibarren, korrika kulturalaren baitan, pentsatu genuen alde batetik kilometro nazional hartu behar genuen lehenbiziko aldiz, Donostian, baina Eibarren egonda gure ikastetxe nagusia pentsatu genuen bertan ere zerbait egin behar genuela. Eta badakizue, niri umore asko gustatzen zait, eta hor zirikatzen hasten naiz gainera, eta pentsatu nuen, ze politi izango litzateke zientzia eta umorea batzea, hori badago aurretikan ere Wolfram Deuna egiten zen Eluiarrek egiten zuen, hemen eskatu genion guk ere gurera ekartzeko, Ana Galarraga ere gurekin egon zen, eta benetan oso esperientzia polita izan zen. Eta egin duzu website oso berezi bat, bekaduna izenekoa, autoparodia moduko bat da? Guztiz moduko ez, autoparodia da. Ikuste genuen zerbait egin behar genuela berezia, eta argi genuen ikusentzunezko bat egin behar genuela. Gaur egun ikusentzunezko munduan bizi garelako, ez da? Hasi ginen, dokumental bat, hasi ginen harremenetan jartzen bira produkzioak eta 3 damatxorekin. Beraiek zer egin zuten, elkarrekin guri hainbeste gustatzen zaigun elkarlana sustatu, eta batera proposatu ziguten ideia batzuk. Eta ideia horietako bat izan zen website bat sortzea. Pizka bat The Office, telesail horretatik hartuta, hau da, lantoki batean gertatzen diren gautzak parodiatuz, pentsatu gano, ze idea ona. Gainera horrela UEU daukagu, pizkat UEUren berri beste erabatea ematea, umorearekin lotutakoa, eta gainera honena autoparodia eginez. Eta horretarako, euki genuen zea bat, aktore bat, Mikel Irazusta, mundial dana, bera da bekaduna, eta mendikan muixo handi bat zen lana izugarri izan da, baina gainontzeko aktore guztiak zeintzuk izan gara, UEUko lankideak. Ara. Eta hori izan da, ikaragarria. Hori ikustekoa izango da. Hori oso ikustekoa da. Ikusiko dugu pixka bat. Ikustezagun laburpen txiki bat website berezi hori bekadunak. Zalantzarik edo, adekozu? Egia esan... Bota lasai, laguntako gauz. Zerratik udakoa, esanet, otxaila da. Benetan, hori galdetzen dozu? Broma da, askotan galdetuten dozkue. 50 urte hasi ginenean, udako jardunaldiek antolatzen gendu zen. Eta, ordutik gure lan eremue asko hasi da, baina hori bai, izena ordukoa galditu jako. 3 damatxo hori bezala. Nor? 3 damatxo? Ez dira damatxoak, eta jada ez dira 3. Vale. Eta nik kejatzen naiz Simon izena jarri zidatelako. Bueno, eta bihar 3. kapitulua ikusi izango dugu. Bihar 3. kapitulua, 4 kapituloko website bada, guregatik egingo genuen 22koa edo, baina aurrekontuak ere aurrekontu direnak dira, eta 4koa egin dugu azkenean, bihar esan bezala, goizeko 11etan 3. argitaratuko dugu, eta ikusiko duzu, Simoni, ze gertatzen zaion, zeren hortxe dago ataka estu batean. Bai, azkenekoan topo egin zuen zuzendariarekin eta esan zuen ikusiko duzu horrela bukatu zen lehenko aber bihar zer gertatzen zaio gizajoari. Egia esan, harrera oso polita izaten jasotzen ari galela, ez da? Bizkat, ezagutzen dutenak ikusten dituztelako, hori, ez da? Maila desberdinak edo autoparodia horretan ikusten gaituzte gehiago, beste batzuntzako, lehenbiziko aldiz UEUra hurbiltzeko modua da. Eta, benetan, esperientzia zoragarria izan da, bai sortzea, grabatzea, eta lantalde osoari gure eskerrik handienak eman bezkio, eta birakoei eta 3 damatxokoei nola ez. Itxura hona dauka bekadunak. Aurtengo udako ikastaroak nola daude izena eman dezakegu dagoeneko saldu iguzu. Saltxa. Hori da, dagoeneko matrikula irekita dago, ueu.eusen aurkituko duzu informazio guztia, lehen kepak esan bezala 22 jardunaldi prestatu ditugu, eta gaineran ikusten dut nahi genuen aurten ere ahalik eta jende gehien erakartzea bertara. Eta orduan jarri ditugu, ikusten dut matrikulari prezio nahiko arrazoizkoa 10 eurotan, matrikula egiteko aukera izango du edonork, hau da, interesa duen edonork parte hartu dezake udako ikastaroetan. Egia da, gai batzuk espezifikoagoa direnak, eta behar bada, jakintza maila altuagoa behar da, baina normalean, gai bat interesatzen bazaizu edo, UEUn ez da behar izan ez lizentziatu, ez graduatu, ez doktore. Edo zeinek parte hartu dezake, horregatik delako, unibertsitate herrikoia.
Eta informazio gehiago nahi duenak, zuen web horrian izango du, edo nun topatu dezake? Hori da, ueu.eu-zen sartu, eta antxeko iskusiatuko ditu, eta han begiratuko ditu, bai udakoak, bai festak, bai web saila nola doan. Informazio guztia bertan dago.